denok dakigu zer diren. Gutxi gorabehera adimen handiko haurrak, denok daukagu ideia bat buruan, baina gero hori kuantifikatzea eta identifikatzea eta zehaztea kontu zaila da. Eta horretan lagundu dezake nolabait edo etorkizunean auskalo zer genetikak berak, eta horregatik eskatu dizut onan horteko ferrokarrilera etortzera, aurkeztean nola demontrek lagundu dezaken genetikak nolabait adimen handiko haurrak identifikatzen. Azken batean adimen handia izateko nolabaiteko oinarri genetikoa behar duzu. Potentzial batekin jaio behar duzu, adimen handi, gainerakoa baino adimen handiagoa ematen dizuna, ez? Eta gero argi dago bizitzan zehar dituzun esperientziekin eta garatuz edo ez garatuz. Duzun potentzial hori, baino jaiotzetik batean badago ezaugarri hori. Eta Genetadi hain zuzen, Genetadi Biotech izeneko enpresa, Zamudion dago, ideia hori buruan edo, hasi dira lanean, adimen handiko umeen geneak edo aztertuz, genoma oso hartuta, eta hor geneak konparatuta, bai haien gurasoekin, bai umeen artean, adimen handiko umeen artean, eta bai populazio normalarekin, ez da kakotxartean, edo adimen handiko ezten populazioarekin alderatu dituzte alderatu dute genoma osoa, desberdintasunak non dauden aurkitzeko. Eta hortik abiatuta, desberdintasun horietatik abiatuta, adimen handiarekin lotuta egon daitezken aldaerak edo aldaketak bilatuko dituzte edo bilatzen ari dira. Ikerketa bitxia da, zer nolabait da, paso bat aurrerago identifikatu behar dituzu zein diren, edo zein hartzen ditugun adimen handiko ume aurtzat, eta hoiei egin ikerketa. Hori ari dira egiten, etorkizuneko helburua litzateke edo, ikerketek aurrera jarraituko balut, eta maitza honak lortuko balituzte, identifikaziorako sistema bat izango litzateke. Eta modu azkarrago batean edo identifikatzeko adimen handiko aurrak. Gertatzen dena da, dibertsitate izugarri handia dela. Claro, adimen handiko ume guztiek ez dituzte aldaera genetikoak leku berdinetan, abiatuta adimen mota bat baino gehiago dagoela, eta adimen handia izan dezakezula adimen mota batean bai, eta bestean ez, eta beste ume batek izango du batean, eta esan nahi dut dibertsitatea oso handia da, eta aztertu beharreko gaiak eta geneak izugarria handia dira. Orduan hasierako fasean daude, eta orduan abiatu nun baitetik abiatu behar dute, eta dagoeneko identifikatuta daudenetatik abiatu dira. Eta zuzen ere identifikatuta daudenak nola daude identifikatuta? Nola erabakitzen da gaur egun ume bat adimen handikoa dena edo ez? Gehien bat erabiltzen dira test edo adimen kozientea ezagutzeko testak. Dira FI edo oso ezaguna egingo zaigu segurazki denoi. Denok egin dugu baten bat. Bai, niko intzat bai. Edo egin diguten baten bat. Eskolan edo haurtzaroan egin izan dugu gehienok behintzat, ez da, koziente intelektual, ez da, izen horrekin ezagutzen da batez ere, adimen kozientea. Eta gehienok eman dugu ez oso zenbaki altua, ez? Hori da, bai, eta azkenean hori da sistema kuantitatibo bat, adimena neurtzeko, baino honetan aditua direnek esaten dute adimen mota jakin batzu bakarrik neurtzen dituela, eta da logiko matematikoa eta linguistikoa. Hizkuntza edo zera hitz egiteko gaitasunaren adimena bakarrik neurtzen dituztela testoiek, eta adibidez harreman sozialetarako ze gaitasun dugun edo ez du neurtzen, edo espazioan mugitzeko edo musikaren adimena ez du neurtzen, hainbat adimen neurtu gabe gelditzen dira, eta orduan horregatik jotzen dute oso mugatua dela edo ez dela ez duela denetarako balio. Oso tradizionala izan da bere erabilera, ez? Bai, oso tradizionala da, eta egin den erabilera egin dira astakeri utxak horri lotuta, baina hori ez da gaia. Adimen handiko umei lotuta. Eta orduan, adimen kozientearen zenbaki horrekin kritiko direnak, proposatze dute beste modu kualitatiboago batzuk erabiltza diagnostikatzeko ez, identifikatzeko umeak. Eta, dira galderak egitea, bai umen gurasoei, ze ikasteko gaitasun handi ezate dute, eta lehenago garatzen dituzte gaitasun batzuk, irakurtzen adibidez bakarrik ikasten dute. Baina ez bakarrik berezko gaitasuna dutelako irakurtzeko baizik, eta egite dituztelako loturak,
beren buruan gaitasuna dute loturak egiteko eta sormen handia dute eta bueno, egite dituzte loturak eta kolektiboa zela irakusten dute zapata denda. Gero amari galdetzen duteia hor zer jartzen duen eta hor jartzen du ez dakit ni. Erloju denda. Ezta edo bueno, kaletik da zela. Eta orduan lotze dituzte joaten dira ikusten nola idatzita dauden hitzak eta horrela egite dituzte asoziazioak eta ikasten dute beren kabuz irakurtzen. Ezaugarri bakarra ez da, ez? Daukaten sormen, bueno, edo nolabait konexioak egiteko ezaugarri hori edo... Esate dute 3 ezaugarri dituztela, 3 ezaugarri batera. Denek omen dituzte 3 bat sormen handia da, beste ikasteko erreztasun handia eta memoria handia dute, eta bestetik lanean denbora luze egoteko gaitasuna dute. Orduan, zerbaitekin hasten baldin badira edo zerbaitekin interesa baldin badute, demagun egiptoarrak dituztela intereseko, egon daitezke denbora pila bat irakurtzen edo marrazkiak ikusten edo bueno, horri buruzko informazioa jasotzen, ez da modu batera edo bestera. Eta hori asoziazioak egite dituzte beren kabuz eta bueno, hori esate dute mundua beste modu batera ikusten dutela. Eta arazoak ebazteko beste bide batzuk dituztela. Bukatzeko Jane, genetikaren ikerketa oso urruti dago, ez zerbait lortzetik, ezta? Hortik abiatu bai gara, ez? Bai, bueno, esate dute emaitza batzuk lortu dituztela eta identifikatu dituztela gene edo baintza sekuentzia edo leku jakin batzuk lotut egon daitezkenak adimen handiarekin, baina oraindik oso behin-behineko emaitzak dira eta esate dute aurkitu dituztenak edo interesa piztu dietenak dira garunaren garapenarekin lotuta daudenak edo neurotransmisorei lotutako geneak edo hietan aurkitu dituzten desberdintasunei eman dietela garrantzia, baina oraindik ez dakite benetan horiek adimen handiarekin lotuta dauden edo oraingoz harreta eman ez dien beste eskualde batzuk diren. Ikusiko dugu zer ematen duen ikerketa horrek eta bueno, zuri eskerrik asko hona etortzeagatik eta zure artikulu interesgarri